Eta erakundeak behin betirako borroka armatua utzi zuela. Erabaki horren bidez, bortizkeriari eta bortizkeriaren erabilpenari uko egin eta baldintza demokratikoetan sartzeko autoa egin zuen etak. Jakina da, bakea egitea, gerla egitea baino zailago dela. Ezin genduen inolaz ere imaginatuko, bake borondate horrek estatuen ukazioarekin topo eginen zuenik. Bake hitza tabu bilakatu balitz bezala. Armagabetzea, aitzin baldintzarik gabeko armagabetzea, haustura fundu bat markatzen du iragana eta etorkizunaren artean. Konfiantza ekimena da segurtasun bat ekartzeko, baina aldik haratago desarmatzeak adierazten du inteligentzia indarraren gainean kokatzen dela. Armagabetzea bake prozesuaren bihotzean kokatzen da. Bereziki, ikuspegi eta dinamika aldaketa ahalbidetzen duelako. Ezer ez da berdin izanen armagabetzeari ekitea estatuko pareta bat apurtzea baita. Ondorioz, armagabetzea berri hon bat da. Berri hon bat bezala hartu beharko lukete guziek, baita Frantziak eta Espainiak ere. Harrigarria dena, da estatuek ez dutela hori hola ulertu. Langerosa bezain kezkagarria bilakatzen zen egoeraren aitzilean, gure hartu ginduen herritar gisa 2016ko abenduaren 16an. Prozesua martxan jartzea deliberatu ginduen. Eta beste behin ere, ukazioa eta indarkeriarekin erantzun ziguten. Hala ere, gau hartan, eta bereziki bihamunetik milaka jendek, hiritar xumeek, militantek, alderdi guzietako hautetxiek, ez hankarik, ez bururik, ez duen politika horren aurka agertu ziren. Sostengu hori esker, zuen sustengoari esker, aitzina egin dugu. Finkatu genduen, helmugaraino joaitea, desarmatze prozesua bururano ere manez. Eta hemen gira egun. Gertatu behar zena, gertatu da. Gaur, 2017ko apirilaren 8an, eta erakunde armagabetua da. Gertakari honen garantzia aitzat hartu behar dugu. Apirilaren 8ak espazio berriak markatzen ditu. Aieteko konferentziak markatu zuen bezala. Alta, armagabetzeak bakea lortzea posible egiten badu ez da oraindik berez bakea. Bakearen zat, baldintzak sortzea, sentimentuen eta arrazoinen mataza komplexu hori haritzen hartzea komplikatua da. Indarrean eman behar diren eta asmatu beharko diren neurriekin, iraganaren aitortzarekin, elkarrekiko errespetuarekin eta gatazkarik gabe bizitzeko borondatearekin. Armagabetzeak bizikidetzaren eszenatoki orokorra eratzen du. Erabakigarriak diren beste urratsak erreztu beharko ditu. Garantzia handia duten beste hainbat
gaietan aitzina egin beharko da. Bitimak, presoak, denen artean, auzolanean, zeregina badugu. Bake justu bat, itzultze biderik gabeko bakea, iraganaren errespetuan eraikiko den bakea, eta etorkizunari begira jarriko gaituen bakea, behar dugu eraiki. Iraganak banatu, bagitu, etorkizunak behar gaitu elkartu. Bitimen hauziari buruz egin beharko diogu. Bitimak, bitima guziak, bake prozesuaren erdigunean jarri behar ditugu. Entzun behar ditugu, begirunez hartu behar ditugu. Haien sufrimenduaren edozoin erabilpena errefusatuz. Iraganari buruz, behako eta hausnarketa sakona eginez. Ez baita ezer berri eraikiko, iragana kontuan hartu gabe. Bestearen tokian jakzen ikasi behar dugu. Bestearen aldapa igo behar dugu. Horrek indarra emango digu agian urrunago joiteko. Beharrezkoa da zauri individualak eta kolektiboak aitortu eta sendatzea. Egia soilik ez, bihotza eta espirituen bakea zor diegu biktima guziei. Iraganera begiratzeak gertatukoaren gainean begirakurketa kritikoa egitea eskatzen du. Ez ohore edo ohorerik gabeko aipamenak banatzeko, ez uhipiak eskatzeko, baina erabatean egin ahal zizakeen gauza horien gainean ondoriak ateratzeko. Esperientzia bat eratzeko, baikoa edo ezkoa, baina konpartitu ahal dezakeguna. Ezin izango dugu, ezer eraiki, buruargitasunik eta ezagutzarik gabe. Gatazka honetan, parte hartu duten herritarren etorkizuna, bake eta elkarbizitza marko orokor batean erabaki behar da. Lehenik eta behin, Espainiak eta Frantziak oraiko legedia berriz indarrean emateko ardura dute. Sufrimendua aregotzeko helburu duten karzela baldintzak egotik aldatuz. Baldintzapeko askatasuna sistematikoki errefusatzerakoan, presoek, haien familia loturak urruntzeko, presoen bigarren zigorra ezartzeko borondatea baizik ez da estatuen aldetik. Bestalde, errefusiatuen eta presoen auzia ezin da legearen aplikapenari mugatu. Behar dugu tresnak garatu espetxeari alternatibak iratzeko. Finean, eta hau ez dena erresa erango dugu, ikasi behar dugu elgarrekin bizitzen. Ikasi behar dugu atzoko etxaia ezin dugula egungo arerioa bezala hartu. Espirituen armagabetzeari ekin beharko dugu. Herraren kontra borrokatu egin behar dugu. Mendeku goxeari uko egin behar dugu. Konfrontazioa onartu behar dugu. Jadanik, konfrontaziorik gabeko bizitza eta gizartea ez direlakoan existitzen. Are gutxiago ez daba da eta konfrontazio demokratikorik gabeko gizartea. Ezer ez da eztabadarik kanpo geldituko. Denak tratatu behar dira, historiaren inolako pasarte edo baztertze ezin da egin. Ezin da deuse saiestu edo ezkutatu.
Dena behar da gogora ekarri, gogoeta kritiko bat, hausnarketa politikoaren menpean jarri, baldintza bakar batekin, gure diferentziak eral demokratikoan konpontzeko. Prozesu hori eraikitzean, eta zehazteari dei egiten dugu. Asmo horiek, izanen dituzten zailtasunak baztertu gabe, baina alternatibarik ez delakoan, beste alternatibarik ez dugu. Guzien eginkuzuna izan behar da, amets dugun, bake hori elgarrekin eraikitzeko.